kristau anai arreba maiteok, esan ohi dut egun batzuetan jaunak, musuak, opariak ematen dizkigula, eta horiek bakia ekartzen dugute da, baina beste batzuetan bere hitzetan ezpata ekartzen digu. Eta nolabeteko urduritasuna ekintzarako arrazoiak ematen dizkigula. Igande hau horietako bat da. Bai Amosek eren irakurgaian, bai Jesusek evangelioan mezu ez atsegin bat dute. Eta norbaiti atsegina egiten bazaio, abestea zauritzeko botatzen den harria bezala erabiltzen duelako da. Norberak ulertu ez dudako. Ez atsegina, esan arren, mezu hau guztiok behar dugu. Evangelioa betiko bizitzaz ari baita eta guztiok nahi dugu, behar dugu, betiko zoriona. Mezua sinplea da. Askotan ez diogu pobreari kasu egiten eta konturatzen garenean, entzuten dugunean, behar bada beranduegi da. Orduan, bi gauza azaldu beharko gintuzken. Lehena, nor da pobrea? Euskeraz, argiago dugu beste hizkuntzetan baino, pobrea behartsua da. Hau da, behar bat duena. Eta beharrezko diren horietan gauza asko sartzen dira. Dirua, segurtasuna, lan egiten jakitea, familia estable bat, adiskidetasuna, nor garen eta hemen zergatik gauden jakitea. Frantzisko Aita Santuak goraz ezigun bezala, gorputzeko erruki egintzak 7 dira, eta gainera beste 7 daude espirituzkoak. Hau da, behar asko daude gizakion bihotzean. Dirua ikusgarriena, baino ez da diru asko duen jendea oso triste dagoena ezagutu dut, eta diru propiorik ez duena, lagundutudan monjeak zela, oso zoriontsu direnak. Azaldu beharreko bigarren gaia pobrei nola arreta eman izango ditzateke, bada denok goratzen dugu bere ministeritzaren hasieran eta santuak erabili zuen esamolde hori, periferiara irtetea. Zer esan nahi du horrek? Eroso gauden leku bat denok degula. Eta hori oso naturala da. Gure ordutegiak, gure planak, gure lagunak, gure eskemak, baina pobrea aurkitzeak, pobrea zaintzeak denok daukagun espazio horretatik ateratzea esan nahi du. Horrek heroismo puntu bat darama, norbere burua haztea, beste aurrean lelo bat bezala agertzea, bere bizitzaren etorkizuna eta aukerak ustez moztu ditzakeena. Urkoaren ganako, pobrearen ganako maitasunagatik eta errukeagatik evangelioak dioen bezala. Ez dugu mezu atsegin hau, ez dugu geure buruentzat nahi, baina hainbeste eskertzen dugu apaiz batek betetzen duenean, edota gurasoak, lagunak, norbaitek gu gaizki ikusten gaituenean. Eta horregatik Maria Birjinari, errukizko ama denari, parrokia bikain honen zaindaria, eskatzen diogu gure inguruko hainbeste behartxoei, bai gure aurrak, adinekoak, migranteak, bihotz-bihotzez entzun
aholkatu eta lagundu ahal diezaiogula.